Sestaon, Bilboko itsasadar entzutetsuaren parean, altzairua ekoizteaz gain, modu adimentsuan eta pertsonen eta planetaren beharrekin lerrokatuta egiten duen siderurgia enpresa bat sortu zen. Hemen altzairua ez da sortzen, hemen altzairua birsortzen da. Beste bizitza batzuetatik dator txatarra moduan. Gure X-Carb marka erabiliz, karbono emisio gutxiko altzairua ekoizten dugu, material birziklatuekin eta energia berriztagarriarekin egina. Itsasontziek, trenek eta kamioiek mugak zeharkatuko dituzte Sestaon hustu arte. Material guztiak aldez aurretik aukeratu eta bereiziko dira berariazko kalitatezko altzairuak sortzeko. Saski erraldoi horietan, txatarrak azken bidaia egingo du. Sua dupatu. Labe horretan utzi eta galdatzen hasiko da. Ikuskizun hau, ia piroteknikoa, korronte zuzeneko arku elektrikoko labeek sortzen dute. Ikuskizuna handitasunez hasiko da, gure langileen begirada arretatsu eta seguruaren pean. Gure taldeen segurtasuna lehentasunezkoa da, lorpen bakoitzaren oinarria eta bikaintasunarekiko konpromisoa. Labe elektriko horietan, txatarra solidotik likidora pasako da elektrodoen potentziari esker. Hau da, jatorri bermea duen energia berriztagarriz 100% sortutako potentziari esker. Gure industriaren etorkizun jasangarriarekiko konpromisoa. Labe elektrikotik finketa labeetara igaroko gara. Hemen alkimia moderno moduko bat gertatzen da. Metala, muturreko temperaturetan, aparteko zerbait bihurtuko da. Dena berezko teknologiarekin eta ikuspegi argiarekin egiten da, bizitzak aldatzen dituzten erantzunak. Orain, altzairu likidoak ilezketa prozesu bakar bati ekingo dio. Hasieran, ur jauzi gisa amiltzen den ibai goriaren antzekoa da. Txiri-txiri baretu egingo da, eta 60 milimetroko lodiera baino ez duen xafla bihurtuko da. Xafla hori, zehaztasunez lantzeko, lehenik eta behin bezeroak nahi duen neurrira moztuko da. Ondoren, temperatura jaitsiko diogu. Pixkanakako ozte hori urarekin lortzen da, ur askorekin. Ur hori bertakoa da, berezko eta gertuko urtegietatik. Jasangarritasuna dago erabaki bakoitzaren muinean. Orain, desugerketa eremuan gaude. Hemen, azken produktua lortuko da, garbi eta erabiltzeko prest. Altzairu ekologikoagoak eta erresistenteagoak, mugikortasun elektrikorako eta energia berriztagarrietarako diseinatuak. Ekonomia zirkular eta garbi bateranzko eraldaketa bultzatzen dugu horrela. Europan bakarra den teknologiarekin, ArcelorMittal Sestaok 28 tona arteko altzairuzko bobinak ekoizten ditu 3 ordu baino gutxiagoan. Lantegi horretatik, altzairua beste sektore batzuetara joango da zuzenean, hala nola automobilgintzara, eraikuntzara eta oro har industriara. Bobinak gure lantegietara ere bidaliko ditugu, beste produktu bihurtzeko. ArcelorMittal Sestao, altzairu adimendunagoak pertsonentzat eta planetarentzat.